Bai, zientzia divertigarria izan daiteke. Horretarako prestatu dugu hemengo erakusketa hau. Hemen ikusten alduzuena, dira, mekanismo mota desberdinak, eta horiek ulertzea eta esperimentatzea divertigarria izan daiteke. Ez da liburu bat bezain astuna. Zurrunbiloak edo arranpak, zer egiten dute? Uraren mugimendua da, eta urak zer egiten du objektuak hartu erdialdean, eta indarrez atera kanpora, bere indar zentrifugoarekin. Nola? Begira.